ikasketak antolatuta dauden moduan, Boloniaren ondoren, arkitekto bat izateko, gaitasun guztiekin proiektu bat diseinatzeko, sinatzeko edo ardura guztia gainin izateko, gradua egin behar da lehenengo 5 urte, eta gero derrigorrez master bat egin behar da, arkitektura master bat. Araututa dago, eta ikasle batek aukeratu dezake gradua bakarrik egitea, ordin ezun lortuko kapazitate horiek, baina gehienak erabakitzen dute masterra egitea. Orain arte, Bolonia baino lehen ikasketak ziren 5 urte eta gero inbertzen karrera mailerako proiektu bat, dena ezautzen genuen. Pixkat master honek egiten duna da, proiektu horrei pixkat sustatzen du akademiko modu batera. Lehen hori egiten zuen bakoitza bere etxean, bakarrik, masterra izan da, mantentzen da, masterra mailerako lana ditzen dena orain, lehengo karrera mailerako proiektua, baina hori osatzen da ikasketa batzuekin. Garapen proiektuala eta garapen tekniko ikasketak. Eta horiek dira jarraipen pixkan graduan izan dituzten ikasketen, pixkat onarketa edo pixkat areago jutea atal horietan. Cuando entregamos ya el máster estuvimos hablando entre unos compañeros y que nos parece un máster súper necesario. O sea, pues eso, el estar un año entero haciendo un proyecto desde el diseño, desde hablar con los diferentes agentes, hasta ya tener los planos reales, los detalles constructivos, el cálculo de toda la estructura, tal, pues es una cosa que en la carrera nunca te lo... O sea, es que es imposible hacerlo porque necesitarías un curso entero. Entonces, pues sí que me parece que este máster en Donosti te proporciona que aprendes muchísimo. Todo lo que no has aprendido en la carrera o que te queda un poquito escaso, en el máster ya lo rematas, vaya. Azkenen masteraren bukaran, ikasle batek izan behar da kapaz, proiektu oso bat diseinatzea, kalkulatzea, ez bakarrik arkitektura espazialki, baizik eta egitura aldetik, instalaketa aldetik, eraikuntza aldetik. Masterra osotasunean 60 kreditu ditu, 30 masterra mailerako lana dira, 21 ikasketak eta 9 kreditu horiek, kaso batzutan hautazkoak direnak, guk eraberritu ditugu pixkat praktiken moduan. Eta gainera praktika derrigorrezkoak, hor suposatzen du ikasle bakoitzak 2-3 hilabetetan gutxora bera egongo dela praktika egiten ja estudio baten, ingeniaritza baten, udaletxe baten, ematen dugu oso hautazko eskaintza zabal bat, eta askotan ikusten dugu, eta gila da, urte daramazkigu honekin, askotan izaten dela pixka muturra sartzea ere, askotan gertatu izan zaigu, 2 hilabete praktikak egiten dituzte, eta gero esate dute ikasle, gero deitu didate jarraitzeko, edo masterra bukatzerakoan eskaini date kontratu bat praktiketea, Osa, ni uste dut alde horretatik oso ondo funtzionatzen dutela praktika horiek, eta gaine azkeneko urteetan beka batzukin lotu izan ditugu. Osa, Eusko Jaurlaritza baditu beka batzuk lanerako, transiziorako eskaintzen dituenak eta gu bideratu ditugu masterrera. Horren gure ikasle gehienak praktikate dituzte eta praktika horiek remuneratuta dira.